Zure lehenengo egunak emakume bezala, Bermeon, nola gogoratza dituzu? Gatz. Zer nabaritzen zenuen, jendearen begiradak? Begiradak, osea, begiradak hiltzen basa bien, ni lurraspizen nau, bai, 8.000 bidez. Osea... Zergatik diozu hori? Akordaten nahi ganera, porque okin genuen jateko, familize gat jateko bat, eta niramak esan zandozten, bengan ere, jantzi zekuzulez, imin irrime lapurbet, eta gozan lamerara, porque jentiek ezetu inbitzu, eskara geratoko etxien betirako, eta kruze genuen Bermioko lamera guztize eta Porto guztize, poteu egaz, nire famili guztizegaz, lenguzuek, osaba, izeko, atxitxe, amuma, eta hori, jentiek miraba, en plan, non dago honen zemie, eta nor dago, Andrie. Presio handiarekin bizi zenituen orduan egun haiek? Bai, porque ganera, hori erabakize eintze gero, es como, zeure familia guztizeri, zeure lagun guztizeri, eta, basicamente, herri guztizeri frogatu itzazu, en plan, soy lo suficientemente mujer, no? Edo erropak, emakume baten atiez, ez da izelan esan, ondo makileten da, egoerie eta beran konportateko modue, bebai, tranquille izen bida, era como, era medievalera bueltatutie. Egon zen bidean trabak jarri zizkizun norbait? Egon zan nire inguruen, akordaten nahi, ni bigarren batxillergo eitzen etorri zan aitzeniko Gernikera. Nire amagazun aitzen institutora Gernikera, Gernika batxei, básicamente bertako protokolu ehazten, porque, obviamente, nire zerrendako izena esan izen Nerea. Eta nik Nerea guztan egotien nire zerrendan, en plan, Nerea Rodríguez, no? Eta zuna itzen idazkaritzara eta, inauen berba zuzendariz egaz, un amor, beran telefonoko zenbakize dakoteta dana, pila kolabora zauien, eta akoraten nahi perfectamente horrengo astelenien bueltatu nahi zen klasera, eta goizeko 8 lehenengo klasi euskera, nire tutoriegaz, eta esan zauen, Rodríguez Anduiza, Dani. Eneban hartu oso serio, porque egunien zier beste maizu eta andereine batzupe bai, errore bardine egin zauien, no? Bai, urrengo gunetan, beste maizu eta andereine guztizek zuzendu izabien. Eta berak ez. Eta ez ebez, esan doztan, ezken nire zerrendan hau izena dago imitzetan, nik hau izena izan bidot. Azkanien, nik ez dako zetan egin berba horretaz, situazioetaz egunero, ez dako zetan akorda bihar nire prozesu ez zelan duen eta ze putotan hauen institutoko egun guztizetan, porque ganera, ezke nera bezeru, Ligatzearena traumatxo moduan daukazula diozu? Bai, asko sufri dut, porque, por ejemplo, nire herritzen ez da ligeten bapez, eta ligeten doteniko da, nire transexualiadieri buruz ez dakizen jentiegaz. Osea, ni kontaten bagoten jenti ez unitzen da. Eta hiri handi batean, ligatzen duzunean? Bai. Esaten duzu trans naiz, hasieratik, geroago? Eske, hasieran, esaten zanaben, benetan mutiegaz edo neskiegaz lietan zan haitzen urrengo gunien, gustaten basandazten hori pertsonie, dezia, babitu. Ikusten badoten hau gauzi aurrera dula, le kuento. Eta kontate zandotan beti, eta de hecho, biderdanatan, ez esan doztie. Osea, bai, mandau la patadita. Porque es que konbertsazioak oso violentuk izan aldiez. Zer zentzutan? Jo, zuk mutil bateri kontaten txasuniko, transexuala nahi, ez dakizu plastazo bat joko batzuen aldarrik asko badan, edo... Ez que ez dakizu, osea, jenti zorarau, literalmente. Niri ez pasa, lagunetako taz, jentie zoratu inzela eta jointzoiela arpizen, denuntzize pilo bat akoriela, eta... Ez que gauzi ez da erreza. Horregaitzitik, ondino aurrerapen asko dauz ditzeko.